zaharretik edaten dut. Ur berria edaten. Hitz bizia aditzen. Beti berri den hitza. Betiko hizkuntza zaharretik. Laboa katedralen helburuen artean dago helburuetako bat da laboaren garaia eta harekin lanean aritu zirenen lanak aztertzea. Eta horien lan horretan, lehen ere izan ditugu jardunaldiak eta erakusketa batzuk, eta gaur laboarekin batera lanean aritu zen Joxe Nartzeren lana nolabait homenajeatzera edo homenalditxo bat egitera etorri gara, eta horretaz aparte guk jardunaldi batzuk ere eskeniko ditugu hemen eta Tabakalera laboaren garaia ez dok amaitu den garaia pixka bat aztertzeko gaur egungo ikertzaile oso gazte batzuen eskutik eta nolabait oso ondo datorkigu hemen Hartzearen poema ere iturri zaharrak eta berriak nolabait lortu nahi ditugu. Eta hor dinamika bat sortu, zure album ahalegintxoa edo album ekarpena eginez. Plazer handia da benetan Joxe Nartzeren unibertso honetan parte hartzea. Eta eskerrak eman nahi dizkizuet, hemen zaudeten guztioi zuek gabe erakusketa egitea ezinezkoa izango zela. Eta batez ere noski Joxe Nartzeri eta Mikel Laboari. Erakusketa hau Joxe Nartzeri eskaintzen zaio ere, Mikel Laboak bertan papel garrantzitsu bat betetzen du. Bera izan baitzen Hartzeren sormenaren lehen etapan laguntzaile paregabea. Hiri honek Hartzeri zortzion erakusketa da. Euskal literaturaren sortzaileetako bati omenaldia egiten diogu Santelmo Museoan. Guretzako ohore bat da, honelako lan sortzaile eta dinamikoa gure hiriko museoan izatea. Joxe Nartze, gerra zibila ofizialki bukatu zenetik 5 egunara jaiotako bakegizona. Artxut eta Hartzabal izango hitiekin ere ari izana. Izen ordea proposak ez behirik gabe. Beti zut iraun baino zabal agertu izan baita. Zut bere pentsaerari, bere enbor filosofiko eta estetikoei usteko. Zabal beste edonorenak aintzat hartzeko. Darabile bizkera, sormenari ematen dion janzkera, azalda eta mamia biak batera. Joxe Nartze bat eta bera. Ikimidiklik ikusentzuneko sormen lana da. Irudiak eta soinuak nahasten dituen lana. Hartzeren unibertso poetikoan eta soinudunean barneratzen gaituen bidaia. Eta bidai hau denboran zehar irauteko aukera ematen digu erakusketa honek. Gure euskal kultura goraipatzea eta berreskuratzea garrantzitsua da. Eta horretarako Santelmo Museoa leku paregabea da. Hemendik, hiritar guztiak animatu nahi ditut lan paregabe hau ikustera etortzea. Sarrera doakoa da,